Kaixo guztioi, eta ongi etorri gure kanalera. Gaurkoan, Antzinako Grezia eta Atenasko demokrazia aztertuko ditugu. Antzinako Grezia gure kultura eta pentsamenduaren oinarria izan zen. Filosofia, politika, artea eta zientzia alorretan egindako aurrerapenek etorkizuneko gizarteak markatu zituzten. Egungo munduan, Greziak utzitako ondarea bizirik dago, gure eguneroko bizitzan eta balioetan islatuz. Mediterraneoaren bihotzean kokatuta egoteak itsasbidezko merkataritza eta kulturarako trukeak ahalbidetu zituen. Horrela, Greziako pentsamenduak eta ohiturak hedatuz joan ziren, eta eragin handia izan zuten inguruko lurretan, Greziako kultura eta filosofia zabalduz. Antzinako Grezia, pentsamenduaren eta aurrerapenaren kolosoa mundu moderno ulertzeko giltza da. Baina, zein lurralderi buruz ari gara Antzinako Greziaz mintzo garenean? Zer zen? Erresuma bat? Imperio bat? Hiri bat? Ba ez, hiri-estatu edo polis desberdinek osatzen zuten lurralde geografiko bat zen, Helade deitzen zitzaiona, gaur egungo Greziak hartzen duen lurraldea baino askoz ere handiagoa. Eta zer da hiri-estatu edo polis bat? Polis bat ez zen soilik hiri bat, baizik eta bere inguruko lurraldearekin batera osatutako komunitate independente bat. Gobernu propioa zuten, lege eta erabaki propioekin. Bakoitzak bere armada zuen, eta herritarrek parte hartzen zuten politika, batez ere gizonezko helduek. Adibide ezagunenak Atenas eta Esparta dira. Beraz, polisa estatu txiki bat zen, bere bizimodu eta legeekin, Antzinako Greziako bizitzaren oinarri nagusia. Hala ere, polisetan bananduta egonda ere, greziar guztiak heleniar sentitzen ziren, komunitate bateko kide, hau da, Heladea. Bizimodu bera zuten, jainko-jainkosa eta heroi berdinengan sinisten zuten, eta Greziako mitologian jasotzen ziren haien kondairak. Kultura greziarra osatu zuten, hizkuntza eta literaturarekin. Beren arbasoen jatorria eta abenturak kontatzen zituzten, ahoz zein idatziz. Literaturaren alorrean, Homeroren poemak dira ospetsuak, Iliada eta Odisea. Orduan, zergatik banatu hiri-estatutan? Arrazoi bat bada horrentzat. Izan ere, Greziako erlebeak mendi altuak eta haran estuak ditu. Haranen arteko komunikazioa oso zaila da, eta horregatik ez zuten Antzinako Greziarrek estatu bakar bat sortu. Gainera, uharte ugari zeuden, eta horrela, merkataritza eta garapena ahalbidetu zuten. Greziako polis guztiek antzeko hiri egitura zuten. Goiko aldean, Akropolian, eraikin erlijioso nagusiak zeuden, eta beko aldean berriz, etxebizitzak eta agora, polisko bizitza politikoaren gunea. Greziar gehienak, abeltzaintzatik eta nekazaritzatik bizi ziren. Haria, garagarra, mahatxondoa eta olibondoa ziren labore nagusia. Gainerakoak artisauak eta merkatariak ziren. Guztiak polisean eta batez ere agoran elkartzen ziren. Bertan, salerosketak egin, jainko-jainkosak gurtu eta hirikideekin hizketan aritzen ziren. Greziarrek demokrazia sortu zuten, baina hala ere, gobernu forma desberdinak izan zituzten. Adibidez, tirania batean, pertsona batek boterea indarrez hartu eta bere modura gobernatzen zuen. Hala nola, Ipselos Korinton, Kristo aurretik 7. mendean. Monarkia batean berriz, boterea oinordetza bidez jasotzen zen. Monarkak botere erlijioso eta militarra zuen. Horrela gertatzen zen adibidez Mazedonian, eta bertan daukagu Alejandro Handia edo Alejandro Magnoren adibide nagusia. Oligarkian boterea gutxi batzuen esku zegoen, Aristoi delakoen esku. Elitea ziren, eta legeak erabakitzen zituzten. Hau gertatzen zen adibidez Espartan. Azkenik, ezagunena eta gaur egungo munduan nagusi den gobernu forma garatu zen, demokrazia. Hemen boterea herritarren eskuetan zegoen. Hauek batzar batean biltzen ziren
eta hor agintariak hautatu eta legeak bozkatzen zituzten. Bertan, adibiderik aipagarriena Atenas da. Eta hau aztertuko dugu jarraian. Atenasen, hiritarrek gobernuan parte hartzeko eskubidea zuten. Eklesia izeneko batzarrean biltzen ziren, eta erabakiak eztabaidatu, legeak bozkatu, eta politika eta justizia karguak beteko zituztenak aukeratzen zituzten. Demokraziako legeak betetzen ez zituztenak zigortuak izan zitezken, ostrazismora bideratuz, hots, 10 urtez erbesteratu. Ostrakona izeneko tresna batean idazten zituzten hauen izenak, iruditan daukazuena. Eklesia pni izeneko muino batean egiten zen, hilean 4 aldiz gutxienez. Urtero, zozketaz aukeratzen zen batzarraren burua. Bozketak egiten ziren erabakiak hartzeko, eskua jasota ematen zen botoa. Eta bozketa baliozkoa izateko gutxienez 6.000 hiritar bertaratu behar ziren. Hau, erabaki garrantzitsuetan gertatzen zen, izan ere, normalean gutxiago aurkezten baitziren. Ideia bat egiteko, Atenaseko demokraziaren gorenunean, Kristo aurretik 5. mendean, 40 eta 50.000 hiritar inguru bizi ziren. Aurrerago aztertuko dugu zeintzuk ziren hiritar hauek. Bozketa aurretik eztabaida bat egiten zen, hiritar bakoitzak bere ikuspuntua emateko. Horregatik, hizlarionak zirenak hiritarrak lausengatzeko ahalmena izaten zuten, beren interesen alde eginez. Aristotelesek izen bat jarri zien, demagogo, hau da, herriaren lausengatzaile. Eklesia honela antolatuta zegoen. Alde batetik magistratuak zeuden, zeinak bozketaz hautatzen ziren. Hauek ziren estrategak, armada buruak zirenak, arkonteak hiria gobernatzen zutenak, eta diruzainak, zergak eta dirua kudeatzen zituztenak. Gainera, eklesian, Elia eta Bulea osatuko zuten hiritarrak aukeratzen ziren. Kasu honetan, zozketaz. Elia auzitegia zen, eta 30 urtez gorako 6.000 epailek osatzen zuten. Bulea berriz, kontseilua zen, eta 500 hiritarrek osatzen zuten, legeak prestatzeko. Elian 6.000 epaile zeuden, baina 200 eta 1.500 epaile inguruk parte hartzen zuten epaiketa bakoitzean. Garrantzi handiagokoa zenean, guztiek parte hartu zezaketen. Bulean berriz, txandaka aritzen ziren 500 hiritarrak. Amaitzeko, Atenaseko gizartea aztertuko dugu. Atenastarren artean ez zegoen berdintasunik, naiz eta demokrazian bizi. Izan ere, denek ez zituzten eskubide berdin. Aurretik aipatu ditugun hiritarrak gutxiengoa ziren, eta horiek bakarrik hartzen zituzten erabakiak. Gainontzeko taldeak, hau da, gehiengoa, emakumeak, metekoak eta esklaboak ziren. Hiritarrak, guraso atenastarrak zituzten gizonezkoak ziren. Eklesiako parte ziren, eta gerretan armadan parte hartzen zuten. Hala ere, bakoitzak bere oplita ekipamendua ordaindu behar zuen, eta hau oso garestia izaten zen. 18 urterekin bihurtzen ziren hiritar, baina 20rekin sartzen ziren eklesian. Emakumeen egoera oso txarra zen, etxean sartuta bizi ziren, etxeko lanak egiten. Ez zuten bozkatzeko eskubiderik, eta ezin ziren etxetik bakarrik irten. Aitak autoritate osoa zuen familian, lana egiten zuen eta ondasun guztien jabea zen. Emakumeek berriz, etxean bertan gela bat zuten, ginezeoa izenekoa, eta bertan bizi ziren seme-alabak, amarekin batera 7 urte izan arte. Gero, mutilak eskolara joaten ziren, eta 18 urte betetzean, 2 urteko soldadutza egin behar zuten hiritar bihurtzeko. Neskek berriz, amarekin jarraitzen zuten, etxeko lanak ikasten. Metekoak atzerritarrak ziren, gurasoak atenastarrak ez zituztenak. Hau, jatorrian oinarritzen zen, eta beraz, ia ezinezkoa zen metekoek hiritartasuna lortzea. Artisau edo merkataritza lanetan aritzen ziren, eta zergak ordaindu behar zituzten. Armadan parte hartu zezaketen, baina beti aginte postuetatik kanpo. Azkenik, esklaboak zeuden, norbaiten jabetzakoak ziren, eta ez zuten inolako eskubiderik. Batzuk
etxeko lanetarako erabiltzen zituzten, baina beste batzuk oso baldintza gogorretan bizi ziren, batez ere mehatzeetan lanean. Hau izan da guztia. Gogoratu, historia ulertzea gure iragana ezagutzea dela, eta iragan horrek gure etorkizuna eraikiko duena. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik, harpidetu eta jarraitu historia ezagutzen. Ondo izan!